Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur urriak 28 astelena, bi elkarrizketa berriekin gatoz. Gaurkoan Lab sindikatutik datorren Josu Arraizekin egongo gara hizketan. Urriaren 22an, irakasleak hezkuntza departamentuarekin bildu ziren eta hauen proposamenak nahikoak ez zirenez bihar manifestaziora deitu dute. Eta honen inguruan hitz egitera dator. Eta beste alde batetik, Amaia Elizagoien izango dugu hemen ipuin kontalaria dena. Amaia ipuingarria izango da liburuaren festa aurkeztera dator. Baina hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1903an, gerra egoera deklaratu zuten Bizkaian. Urte batzuk geroago, 1937an, 52 eusko gudari fusilatu zituzten tropa frankistek Santoñan. Egun berean, baina 1965an, protesta artean Galesen Lin Zelin urtegia inauguratu zuen Liverpoolgo udalak. Eta bukatzeko 2013an Herrigorra ekimena aurkeztu zuten jendaurrean lehen aldiz. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Asteazkenean Artxibo Biluzia izeneko antzerkia egingo da Nafarroako Antzerki Eskolan, Iruñean. Juan Mari Torrealdai atxilotu zutenean, poliziak bere etxetik 100 dokumentu eraman zituen. Biluzik utzi ninduten, ez fisikoki bai intelektualki, kontatuko zuen beranduago. Artxibo Biluzia pieza sortzeko egun hartan utzik geratuko karpeta bat irudikatuko dute. Konferentzia performatiboa, dokumentu antzerkia eta umorea uztartuko dituen pieza eszenikoa da. Arratsaldeko 7etan Nafarroko Antzerki Eskolan, sarrerak eskuragai txarteldegian eta online. Larunbatean, alde batetik familiendako zinema egongo da Sanduzelaiko Zibiboxeko ekitaldi aretoan arratsaldeko 6etan. CD Supermaskoten Liga filma egongo da ikusgai. Beste alde batetik, Kondestable Zibiboxeko ekitaldi aretoan, Rekord Arte Olaiaren lorategia antzezlana egongo da 12 Udaberriko lehen eguna da, eta Olaia lorategira itzuli da. Huraxe nola bizi berritu den ikustera eta neguak utzitako arrastoak biltzera. Olaia, ordea, ez dago bakarrik. Lorategian oparo loratzen baitira belaunaldiz belaunaldi familiako emakumeek landatutako oroitzapenak. Bidaia bat izanen da absentzietan zehar eta denboraren joanean, agur esanez eta berriz ere topatuz gure haurtzaroko maskota, aiton-amonak, gurasoak eta gure sustraiak. Egunez egun, urtez urte eta lorez lore beti gordetzen dugun udaberri berriaren gaineko itxaropena. Hau bukatu ondoren, ordu batak eta erdietan, Rekord Arte aurrendako jarduera didaktikoa egingo da. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, ziberdelinkuentzia delituen 20% da Iruñean. Hiriburuan Nafarroako biztanleriaren 30,6 bizi da, baina delituen 43,9 biltzen dira. Argazki nagusian, Torrok lehen golaren egileak Budimirren aurrean desbideratu du baloia Realearenan. Honen eskuineko berrietan, alde batetik, Osasunak berriro irabazi du Realaren etxean. Beste alde batetik, Iker Bizente Euskadiko aizkolari txapelduna da. Jarraian, Arrazakeria Bernabeu estadioan Lamin Jamalen aurka. Erdiko berrian, Zubirako landa ostatuak 70%. Landa inguruneetan gero eta bidaiari gehiagok bilatzen dute lasaitasuna, baita gazteek ere. Beste argazkian atzoko lasterketa dugu. Titularrean marea geldiezina bularreko minbiziaren aurka. Hori koloreko berrietan alde batetik 10 sari artista gazteentzat. Beste alde batetik exilioen iragana eta oraina. Azkenik Hazienda esentzia duten Tafallako azokak. Diario de Navarraren titular nagusian, Nafarroko fiskaltzak 81 atzerritar herrialdetik kanporatzea eskatu zuen 2023an.
Urte horretan bertan 26 irteera baino ez ziren egin eta beste 7 ukatu egin ziren. Argazki nagusian, Osasunako jokalariak garaipena ospatzen ari dira desplazatutako zale gorritxoen aurrean. Lehenengo ilaran Torro eta Aimar Oroz ditugu. Titularrean garaipen ukaezina. Osasunak maila eman du Donostian Torroren eta Budimirren bigoleekin eta Brianen asistentziari esker. Goiko argazkian bularreko minbiziaren aurkako errekorreko lasterketa. Eskuineko berrietan, alde batetik Aldamarekin duen harremana azaltzeko eskatu dio Pepek Pedro Sánchezi. Beste alde batetik sute batek etxerik gabeko pertsonen egoera larriagotu du Arantzadin. Bukatzeko kanpusetik zelaira. 273 unibertsitario nafarrek 4 urteko beka jaso dute landa ingurunean lan egiteko. Gararen titular nagusian, gizakiaren ekintzak mugara darama planetak CO2 xurgatzeko duen gaitasuna. Gurpil zoro batek larrialdi klimatikoa larriagotzeko arriskua dago. Gehiegizko isuriek, basoek, lurzoruek eta ozeanoek CO2 xurgatzeko duen gaitasuna arriskuan jartzeaz gain, zenbait kasutan emisore bihurtzen ari dira. Argazki nagusian, Lukas Torro bere gola ospatzen dugu, bart gauean anoetan. Osasunak lehen garaipena lortu du etxetik kanpo anoetan oraindik hasia ez den Errealaren aurkako derbian. Eskuineko berrian, Goiak afari solidarioei jarritako betoaren aurkako martxa handia egin dute. Beheko berrietan, ezkerrekoan, Urtzi Urrutiko etxearen analisia dugu. Michigan eta Wisconsin, autoak, sindikatuak eta gutxiengo arabiarra. Eskuinekoan, Laurent Perpignaren kronika dugu. Libanoko Amal alderdi xiia erdigunera. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian garaipena etxetik kanpo azkenean. Huts eta bi gailendu da gizonezkoen osasuna Errealaren kontrako euskal derbian anoetan. Denboraldi hasieratik etxetik kanpo irabazi gabe ziren gorritxoak. Eskuineko berrietan, goikoan, zundaketa lanak egiten hasi dira baimenik eskatu gabe. Informaziorik helarazi gabe eta baimen eskaerarik gabe hasi dituzte abiadura handiko trena iraikitzeko asmoz lehenengo egin beharrak diren zundaketa lanak Otsobi kontzejuaren lurreetan. Stop zundaketak plataformak jakinarazi du egoera. Izako udalari edo Otsobiko kontzejuari jakinarazi gabe hasi dituzte ikerketa geologikoak egiteko zundaketa lan horiek. Behekoan, Bilabesetako langileak greba egiten ari dira. Eskualdeko hiri garraioaren gutxieneko zerbitzuak ezarri dira greba egiten ari direlako langileak. 160koak izanen dira puntako orduetan eta 140koak gainerakoan launegureko garraio zerbitzu arruntari dagokionez. Kaixo, lehen aipatu egun bezala, orain Lab sindikatutik Josu Arraitzekin egongo gara. Kaixo, zer moduz? Ongi. Ongi, bueno, testuinguruan jartzeko, irailaren 29an hezkuntza greba egin zenuten, hezkuntza departamentuaren aurrean, eta gero urriaren 22an hezkuntza departamentuarekin bildu zineten, ezta? Bai, bueno, irailaren 26an izan zen lehenbiziko greba. Greba hori izan baino 2 egun lehenago ere izan genuen lehenbiziko hartu emana hezkuntza departamentuarekin. Bilkura hori edo bilera hori oso gaizki joan zen, ze hezkuntza departamentua 2 egun falta zirenean grebarako etorri zen inolako proposamenik gabe, eta guretzat hori lotxamangarria izan zen, eta bai sektorial horretatik altxatu egin ginen guztiok. Iraileko grebaren arrakastak eta ikusita departamentuak ez zuela fitxarik mugitzen, sindikatu guztiok erabaki genuen bigarren greba deialdi bat egitea, eta hori da bihar izanen duguna. Bihar urriaren 29an eginen dugun bigarren greba. Eta hori iragarri genuenetik, hezkuntza departamentuan beste bitan elkartu da gurekin. Eta azkena, zuk diozun egun horretan izan zen, urriaren 22an. Eta zer moduz joan zen proposamenak zabaldu? Esan behar dugu, mobilizazioari esker, bai egin duguna eta bai biharko mobilizazioari esker lortu izan dugula hezkuntza departamentua etortzea guregana negoziatzera benetan. Ze azken urteotan hori zen ukatu egiten zeguna eta batasun sindikalari esker eta mobilizazioari esker behintzat ikusi dute beraien burua behartua eskaintza bat egitera.
bi botetan esan bezala, bi bileratan etorri zaizkigu proposamenekin, biak ala biak guztiz eskasak eta oso urrun gure aldarrikapenetatik. Gainera, bilera egin baino lehen komunikabideekin kontaktuan jarri zen, ezta? Ematen du, benetazko negoziazioa ematen denean, ez da ematen komunikabidei irekia. Horrek esan nahi du, Jimenoren asmoa zelaz dela hau zirko mediatiko bat bihurtzea, eta ez dakize helbururekin, baina benetazko negoziazio bat ematen baldin bada, zuk ez dituzu horrelako keinuak egiten. Zuk hitz egiten duzu zure interlokutoriarekin. Ez zoaz lehenago edabidetara esatera, zer esan behar diguzun gero guri. Eta zer berrikuntza edo proposamen azaldu? Hor, azpimarratu nahi duguna, lehenengo berrikuntza dela esertzea negoziatzera, ze orain arte hori zen ukatu egiten zigutena, ez? Eta bigarrena da, esate baterako gure aldarrikapenetako bat dela ratioen jaitsiera, orain arte esaten ziguten hori ezinezkoa zela, ez zela neurri egoki bat, ez zuela eragiten hezkuntzaren kalitatean, eta orain berriz, proposamen batzuk eskasak badira ere eta gure helburuetatik oso urrun, baina onartu dute nolabait ratioen jaitsiera lineala onuragarria dela. Eta horregatik etorri dira horren inguruko proposamen batzuekin eskasak badira ere. Ez dira, ez dute proposatu maila guztietan ratioen jaitsiera? Ez, lehenengo proposamenean etorri zitzaigun haurhezkuntzan ratioen jaitsiera lineal batekin, guk eskatzen duguna baina handiagoa hala ere, guk 20 ikasle gelako eskatzen dugu, berak eskin egin zuen 23, baina soilik haurhezkuntzan, bigarrenean, urriaren 22ko bilera horretan berriz, ja eskaini egin digu haurhezkuntzan, lehen bezala, eta gehitu du lehen mailako lehen hezkuntzako lehen mailan. Bai? Eta bueno, beste bide bada, baina oraindik oso urrun guk eskatzen dugunetik, eta gainera oso kondizionatua. Eskaintzen duen ratio jaitsiera lineala hori berrikusteko etengabean, ez? Eta zer gertatzen da gainontzeko mailekin? Momentuz ezer zehatzik horren inguruan. Horregatik guretzat oso eskas geratzen da proposamena, zen guk egiten dugun irakurketa da, etapa guztietan behintzat hasiera bat eman behar zela ratioen jaitsiera horretan. Eta ez da, ze arrazoi eman ditu bakarrik maila horietan proposatzeko? Ez du arrazoirik eman, eta ez da ere ez digu esan ze kostea izango luke, ez dakigu deus. Soilik proposamen bat hor utzi zuten, baina benetan letra txikian oraindik ez dira sartu azalpen gehiago ematera. Eta gainontzeko arazoekin, adibidez langaien karga horretan? Bai, hor ere oso eskaz geratu dira, eta hori da aipatu diguten bigarren puntuan nolabait esateko, gure aldarrikapenetan daude 4 puntu, haien proposamenetan 2 barne bildu dira, ratioena eskasa ikusi dugun bezala, eta lan gainzama horren inguruan, lehenengo proposamena zen pixka bat azterketa dokumentu burokratikoen inguruan, ezer konpromiso zehatzik gabe, azterketa bat egin behar zela, ea zein diren dokumentu horiek burokraziaren ikuspuntutik lan bat suposatzen dutenak, baina guk esaten duguna da ez dela soilik burokrazia, lan gainzama hori askoz gehiago dela. Eta bigarren proposamenean da guk eskatzen genuena, baina berriz ere guk eskatzen genuen hortatik urrun, formakuntzaren inguruko proposamen bat izan da. Baina guretzat larriena, da beste 2 puntuak ez direla inon agertzen, baina larriena da murrizketa garbi batekin etorri dela. Zu etortzen zara negoziatzera eta puntuetako bat, bada lan eskubideen kontrako neurri bat. Lortutako lan eskubide baten kontrako eraso bat. Eta hori da, 55 urtetik gorako dozenteekin, irakasleekin egin nahi duena. Eta erosketa ahalmenean ez da sartu? Ez da aipatzen, esaten dute ez dela beraien eskumena, eta orduan bidaltzen gaituzte beti egin duten bezala mahai orokorrera, funtzio publikora. Eta orain zer da gelditzen zaiguna? Gelditzen zaiguna bada segitzea mobilizatzen eta presionatzen. Argi dago balio izan duela etortzeko proposamen hauekin. Eskasak baldin badira ere, etorri dira proposamenekin, segitu behar dugu presioa egiten, segitu behar dugu antolatuak eta mobilizatuak egoten, eta guk uste dugu aurrera egiteko aukera badugula. Eta irakasleen artean nola dago giroa? Segitu izan dugu asanblada pila bat egiten, aurreko grebaren aurretik egin genuen asanblada kopurua berdinduko dugu, 100 asanblada baino gehiago egin dugu
azken 3 aste hauetan ere bai. Eta elkartu gara milaka irakaslerekin, eta jendea oraindik gogoz dago. Orduan uste dugu biharkoa benetan izango dela mobilizazio egun potente bat. Gero, botatzen dizuete errua ikasleak ezakituzten dituzuelako klaserik gabe, eta bar, berez, atendituak egonen dira, ze zerbitzu minimoak badaude, zerbitzu minimo horiek gainera gure ustez gehiegizkoak dira. Orduan, ez da geratuko direla atendituak egon gabe. Eta gainera, benetan larriena dena, bada, egotea ikasturte osoa ikaslez gainezka dagoen gela batean. Horrek kaltetu egiten ditu beren ikasprozesu osoan zehar. Honi buruz, ari gara hitz egiten egun zehatz bakar bati buruz. Orduan hori izatea gehiegi da. Eta gainera atendituak izanen dira noski. Baina ematen dugu dela zuen errua, ez? Bai, baloia kanpora argi dago, ez? Privilegiatu deitu zigun momentuan bezala eta hainbat gauza desbideratzeko arreta, ez? Nik uste dut ez doala haratago, eta jendeak badaki grebagun bakar batengatik edo gehiago balira ere, esan nahi dut. Kaltetzen duena da epe luzeagoko gauzak dira, ez? Ez egun konkretu batzuetan gertatzen dena. Eta ikasleak eta gurasoak ze iritzi daukate? Gu egon gara kontaktuan gurasoen federazioekin, eta beraien babesa dugu. Izan ere, arratsaldeko manifestazioa biharkoa 5:00 autobus geltokitik abiatuko dena, autobus geltoki zaharretik abiatuko dena, hor gurasoen eta familien parte hartzearekin izatea nahi dugu. Eta esanen nuke gurasoek ere gehienek ikusten dutela ratioen jaitsiera batek esate baterako onuragarri edo onurak ekartzen dizkiela beraien seme-alabei, ez dago hor zalantzarik. Orduan uste dugu familiaren babesa eta gurasoen babesa badugula. Eta zer lortu beharko litzateke mobilizazioekin bukatzeko? Etortzea benetan Hezkuntza Departamentuan proposamen zehatza, serio batekin, betetzeko egutegi batekin eta bermatua finanziazio bat, ez? Bestela ez da duz. Eta datuetan, gutxi gora bera? Datuetan? Bai, esan nahi dut zer ratio onartuko zenituzkete. Hori ja negoziazio baten letra txikia litzateke eta sindikatu asko gaude eta hitz egin beharko genuke, baina nik uste dut izan behar dela guk eskatzen ditugun zenbakiak eta hastea maila guztietan, ez? Progresiboki, azkenean, ez dakit, 2, 3, 4 ikasturtetan hezkuntza sistema osoa hartzeko ratioen jaitsiera hori. Eta, nola uste duzu bukatuko dela kontu hau? Nahi nuke, esan bezala, bukatzea benetazko negoziazio batekin, epertainean lortzeko hezkuntza sistema publikoak behar dituen neurri horiek ezartzea. Eta hori da gure itxaropena, horregatik gauden tokian eta momentuan eta hori. Eta, biharko mobilizazioaz, zer espero duzu? Esan bezala, espero dugu izatea mobilizazio potente bat, goizean greba egiten dutena, baina arratsaldeko manifestazioan ere itxaropena dugu jendetsua izateko. Antolatu izan ditugu aurrekoan bezala 4 zutabe, Hezkuntza Departamentuan edo elkartuko direnak, hori goizean, eta goizeko 11:00 manifestazio bat abiatuko da Parlamentu aurrera, eta gero arratsaldean esan bezala gizarteari, familiei, gurasoi irekitako edo zabaldutako mobilizazioa, eta biak potente izatea espero dugu. Eta harrera handia espero duzue? Harrera handia espero duzue? Hori da, bai, hori espero dugu. Josu, ez dago galdera gehiagorik, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun? Ez, askotan eta entzun izan duguna da, mobilizatzeak ez duela balio, baina guk hain zuzen ere lehen eskutik bizi izan dugu kontrakoa. Mobilizatzen hasi garenean, mugiarazi egin dugu Hezkuntza Departamentua, eta hasi dira gurekin elkartzen, negoziatzen eta proposamenak ekartzen. Hortaz nik uste dut, batasun sindikalak eta mobilizazioak balio izan dutela aurrerapenak egiteko. Oraindik urrun gaude, guk nahi genuen hortatik urrun gaude, baina abiatu gara, eta hori mobilizazioarik esker izan dela. Josu, mila esker gurekin itzela gerturatzeagatik, eta ea zer moduz biharko mobilizazioa, eta
Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, astelena, eguraldi egonkorra izango dugu, ostarteekin. Hodei gehiago pilatuko da Araba eta Nafarroa hegoaldean, non euri pixka bat egin dezakeen noizbehinka eta han-hemenka. Kantauri isurialdean ateri egongo da eta hodeiguneak eta urdinguneak izango ditugu. Ipar ekialdeko haizean nagusituko da egunaren bigarren partean eta temperatura maksimoak pixka bat igoko dira. Asteartean aldaketa handirik gabe jarraituko dugu. Zeruan hodeiak eta argi une zabalak izango ditugu. Berriz ere, hodei gehiago pilatuko da hegoaldean eta eguneko lehenengo orduetan ez da baztertzen tanta batzuk egitea. Haizea ipar ekialdetik finkatuko da eta temperatura maksimoak 20 gradu ingurukoak izango dira Kantauri isurialdean. Apur bat baxuagoak izango dira hegoaldean. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Amaia Elizagoienekin gaude, ipuin kontalaria dena. Kaixo, Amaia, zer moduz? Oso ongi, eskerrik asko. Bueno, ipuingarria izango da, aurtengo edizioa aurkeztera zatoz, ezta? Liburuaren festa dena, eta, bueno, zertan datza hau? Duela 4 urte hasi genuen egitasmo bat da, eta helburua da euskarari eta literaturari leku bat ematea, xoko bat ematea, kasu honetan Iruñako bazterretan, ez? Eta horretarako urtero saiatu gara Euskal Herriko 7 probintzietatik artistak ekartzen, gozatu ahal izateko euskaraz sortzen den arte guzti horren bueltan, kasu honetan ipuinei lotua, ez? Eta orduan, urtero ezagutzen ditugu ilustratzaile berriak, kontalari berriak, idazle berriak, eta modu honetan etxeko txikienak batez ere, baina noski nola ez helduak ere hurbiltzen ditugu horren zabala eta ederra den mundu hontara, ez? Eta zergatik erabaki zenuten honekin hastea, beharren bat asetzeko? Hain justu, proiektu hau abiatu zen, nik egiten nulako xaloan lan, zu horin zabiltzen paper hortan, eta etorri zen Karrikiriko lankidetako bat, elkarrizketa bat egitera, eta elkarrizketa bukatzean aritu ginen luze solasean ze hutsunez sumatzen genituen Nafarroan eta batez ere Iruñerrian, ez? Eta pixkat hutsun horiei erantzuna eman nahian edo, hasi ginen planteatzen zer egin zitekeen, eta halako batean ipuingarria izango da sortu zen, eta ordutik hortxe gabiltza txikitaka aintzinez. Osea, hemen jaio zen zerbait da, ez? Hoi da. Eta ze bilakaera izan du urteetan zehar? Bueno, hasieran egin genuen eskema errepikatu da urterik urte, akaso hurrengo urtekoa 5. izaki ezberdina izanen da, baina oraingoz gutienez funtzionamentua izaten da hortz egun eta hortziral goizetan eskolak etortzen dira Kondestablera eta bertan ospatzen dugu ipuinaren jaialdia, ilustratzaile eta kontalari baten laguntzaz, eta ondotik arratsaldetan hortziraletik aintzin laban izaten dira ekitaldiak, eta bertan aukera ezberdinak daude ipuinekin gozatzeko, liburu aurkezpenak topatzeko, helduen saioak ere izanen dira, eta kontaketak badaude musikatuak, musikatu gabeak, saiatzen gara ahalik eta aniztasun gehiago ekartzen gure plaza txiki hauetara, ez? Aberasteko gure entzuleen ikuskizun eta entzuten dituzten istorio guzti hauek. Eta zerbait aldatu egin duzue? Erran bezala kontalariak eta parte hartzen duten artistak aldatuz daiezte, baina egiazki oraingoz formatuak hain ongi funtzionatu du, erabaki dugula mantentzea, baina akaso 5.arekin nor daki, akaso egonen dira aldaketa gehiago. Lehen aipatu duzu, hau antolatzen du Karrikirik? Elkarlanean aritzen gara Karrikiri, Nineu eta Nafarroko gobernua. Eta beraz, euskara hutsean dira jarduera guztiak? Hori da, iruditzen zaigu hau nitzetan ez dagoela espazio bat euskara hutsean kultura jasotzeko, eta horregatik leku txiki hau eskaini nahi izan diogu
gure euskarari, ez? Eta hasieratik zer nolako harrera izan du? Harrera polita eduki du eta jendea unitz hurbildu zaigu. Egia da, errealitate bat dela, uste dut mundu mailan ematen ari den fenomeno bat dela, geroz eta txikiagoak ekartzen ditugula aurrak saiotara, baina gero adin batetik aintzin koste egiten zaiola helduari aurra hartu eta halako ekitalditara hurbiltzea, ez? Beraz, guraso gazte guzti horiei gonbidatu nahi diet, balin baduzue 7 urteko, 8 urteko seme edo alabaren bat, inkluso zaharragoa dena, ez edukitzeko konplejurik eta hurbiltzeko kontaketa hauetara, zeren uste duguna baino gehiago gozatzen dute, eta baita guk ere entzule bezala naiz eta helduak izan eta kasu saioa hasiera batean aurrendako bideratua egon, ahazten ari zaigu, baino entzutearen plazerra ikaragarria da gizakiongan eta baliatzea hori zoragarria. Eta nola ikusten duzu haur eta gazte literaturaren egoera Nafarroan? Pixka eta aipatutakoa, ez? Uste dut gurasoak oso goizik hasten direla ekitaldi kulturaletara mugitzen, eta ez da txarra. Unitzetan, bizi garen garai honen erritmoagatik akaso, baina ilusio horrek guk irauten du, ez? Eta zoritxarrez, koizkorrak diren aurrak unitzetan ez dire espazio hauetan egoten, estraeskolarretan egoten dira, ez? Edo etorkizuneko futbolari, musikari izan nahian, talakoak ere behar dira, baina uste dugu aurrendako sormena lantzeko eta helburu zehatzik gabeko espazioak eraikitzea arras garrantzitsua dela, batez ere hain krisian dagoen zoriontasun hau aberasteko barrenetik, guk bederen hala bizi dugu, ze ipuina bidaia kolektibo bat da. Orduan, alde batetik errealitate hori dago, eta Nafarroako beste realitate bat da, unitzetan ez dagoela euskarazko eskintzarendako espazioa unitzik. Orduan, guk egiten duguna da desertuko bertze are pikor bat izan, baina uste dugu halakoa unitzengatik oraindik ere badaudela espazio seguruak eta gune ederrak gure hizkuntza eta kulturaz gozatzeko. Eta zu ipuin kontalaria zara, komentatu dugun bezala, noiz sartu zinen mundu honetan? 2018tik nabile kontalari lanetan, eta prozesua ez da hasi eta buka berdina izan, baina erran dezaket nire lana maite dutela unitz, eta 9 urte eta gero oinik ere urduri jartzen naizela kontaketa intzinetik eta pasioz kontatzen ditudala ipuinak. Eta normalean lotzen da ipuina aurrei bideratutako kontaketa bat bezala, horrela dela uste duzu? Dudik gabe ez dut oihala denik pentsatzen, eta horregatik ere bai Hortziral gauean, bai Launbetatxean espazio bat eskaini diogu helduari ipuinaz gozatzeko eta helduendako saioak egonen dira. Eta aurten gainera 2 kontalari oso berezi etorriko dira lan hori egitera, Dorleta Kortazar eta Nerea Naita produkzioko langilea eta sortzailea. Eta uste dut merezi dela bertara joan eta gure aurre iritzi horrekin puskatzea eta hartzea zenbat gustatzen zaizkigun ipuinak, ze haunitzetan hori pasatzen da, ez? Jendea joaten da ia konpromezuagatik eta batean atratzen dela gelditzen da txunditua, ez? Zenbat gozatu duten ipuinak entzun, ez da animatzen zaituzte zuei ere esperientzia probatzera gutxienez. Eta aurtengo edizioan noiz izango da, hainbat egunetan ospatuko da, ezta? Hori da. Aurtengo edizioa utziazue agendan behiretzen, ze ongi erran idatzet, baina hasiko da azaroak 7 hortzegunakin, eta akituko da igandia 10, azaroako igandian, 10. Eta zergatik erabaki duzue horrela egitea? Hasieratik mantendu dugu data hori edo data horren bueltako egunen batzuk hartu ditugu. Ze iduritzen zaigu, neguaren asmenta sensazioa edo udazken barren horren sensazioa ematen digu data horrek, eta ipuinak ere badira barrura begiratzeko modu bat, ez? Orduan iduritzen zitzaigun bazela leku bat
agendan edo egutegian, zeinetan jendea akaso hurbildu zitekeen, eguraldi txarra du eta izan daiteke aitzakion bat eskaintzeko eseri eta entzuteari, eta neguaren oztasun hortan halako jaialdi bero bat antolatzea iduritzen zitzaigun izan zitekeela oso aproposa. Lehen aipatu duzun bezala, bi eszenatoki ezberdintzen dira, Kondestable eta Alaba gunea. Zergatik aukeratu dituzue hauek? Laba bertzak bertze sortu zen euskarari eta euskal proiektuei leku emateko, eta leku zoragarri bat da, ez baldin bazarete sekula egon gonbidatzen zaituztet joatea, eta ikustea ze eskaintza kulturala duten proiektu honetatik aparte, ze filosofia duten, ze lan egiteko modua, uste dut aski aberasgarri dela eta erreferentziala, eta orduan nahi genuen hori, azkenean uste dut Euskal Herrian arras garrantzitsua dela proiektuak ere elkarlotzea eta zehar lerroak gurutzatzen diren puntoi zoragarri dela, ez? Beraz, Laba horregatik aukeratu genuen, eta Kondestable aukeratu genuen espazio oso egokia delako proposatzen dugun proiektua aintzinetera emateko, eta zorionez gure udalak daukalako espazio bat xarmanta, denek erabili dezakeguna, eskuragarri duguna eskaera eginez gero, eta zein ederra halako leku eder batean holako proiektu bat egin ahal izatea. Orduan praktikoki ongi heldu zitzaigun eta bertzeak bertze arrazoi hauengatik erabaki genuen bi leku hauetan egitea. Eta lekuaren aldetik ondo moldatzen zarete? Bai, beti badago aukera, edo beti urtero planteatzen dugu, ez? Mantenduko dugu lekua, bertze lekuren bat probatuko dugu, ze batzutan mugimenduak ere badakar bertze pertsona batzuk hurbiltzea, ez? Baina oraingo zola indugu, lehenengo urtea izan zen Geltokin, lehenengo urtean, eta bertzetan Laban izan da, eta zeinek daki hurrengo urteetan non izango den. Eta, zein da aurkituko dugun programazioa aurtengo edizioan? Aurten ere edukiko ditugu hainbertze kontalari eta ilustratzailea aipatu bezala. Hortz egunean Lupe Lekuona eta Duncan Pistron ilustratzailea egonen dira eskolan aurrekin. Eta ondotik Duncan Pistronek ilustrazio bat egingo du Labako kristalean, ondotik igandean aurrek koloreztatuko dutena. Hortz iralian berriz Mai Gorostiaga eta Juan Angel Perotxena egonen dira, kontalari eta ilustratzaile lanetan, Kondestablen, eta arratsaldean aukera edukiko dugu Dorleta Kortazarrekin lehenik aurren saio bat entzuteko eta ondotik helduei eskainitako saio zoragarri bat gozatzeko. Eta ondotik Launbet goizean Iruñako idazle bat, Nerea Anso eta Janira Kalbo ilustratzailea egonen dira haien liburua aurkezten, bere liburuak eta Zu nire kumea izena du. Eta ondotik, hau ere berezia izan da, ze Nerea Ariz Navarreta, Nahita Produzioko kidea, izan da urtengo Etxepare sariko irabazlea. Eta orduan bere liburu aurkeztera etorriko da Maite Rosenderekin, ilustratzailearekin. Eta arratsaldean Nereak berak emango du aurrendako ekitaldia eta helduendako kontaketa saioa. Kasualitatea izan da, bera agendan zegoen eta ondotik jakin genuen irabazlea zela eta urtero aurkezten da ipuingarrian Etxepare saria. Baina, kabilitatezko izango da eta kontutan hartuz arratsaldean ere bere egonen dela, erabaki genuen goizean akaso ilustraziotik gehiago eta tailer moduan planteatzea goizeko ekintza, beraz, hurbiltzea garrantzitsua. Eta bukatzeko igandean, edukiko dugu gure literaturaren mundu hontan klasiko bat dena eta erreferente ikaragarri handi bat, Juan Cruz Igerabide. Lehenik Kikiendako Baratxuri Ausarta saioa eskainiko du, eta ondotik Euskal Herrietako ipuin bildumaren aurkezpena eginen du koxkorragokoendako. Seguro bikaina izanen dela urte handiz daramazki ipuinen munduan aurrak liluratzen eta merezi du hurbiltzea. Eta bukatzeko urtero bezala kristal margoketarekin bukatuko dugu gure jaialdia eta espero dut
gogotsu eta ilusionatuta datorren urtean ere berriz martxan jartzeko. Esan duzu eskola batzuk parte hartuko dutela, ze eskolekin kontaktuan jarri zarete? Beti Iruñerriko eskola guztiei bidaltzen diogu gonbidapena, eta ondotik zozketa bat egiten da eskolak aukeratzerako orduan, eta saiatzen gara eskola horiek aldatuz joatea aukera emateko zentro guztiei gure jaialdian parte hartzeko, ez? Beraz, aurten zehazki ezin datzut erran ze eskola etorriko diren, ze akaso gaizki erranen dut eta hortarako nahiago dute zerran, baina bertze uste dut aurten 3 eskola etorriko direla egun ezberdinetan, eta hori, zoazaizu tokatu edo zuen eskola ez balin bada hurbildu behar goizeko ekintza hauetara, jakin arratsaldeko ekintza guztiak edekiek direla. Eta ze adin tarteetan jorratzen duzue eskolekin esan nahi dute? Beti aldatuz gaten gara, urtero adin tarte ezberdin bat hartzen dugu. Orduan, lehenengo urtean izan zen lehen hezkuntza 1 eta 2, bigarren urtean izan zen 3 eta 4, eta ganden urtean 8 eta 6 mailakoekin aritu ginen, eta urten berriz lehenengo eta 2 mailara pasa gara. Orduan, oraingoz olako zikliko moduen planteatu dugu, eta gero zeinek daki, ez, nola eginen dugun hemendik aintzin. Eta gainontzeko jardueretan parte hartzeko, imaginatzen dut plazak mugatuak direla, zer egin behar da? Agertu eta beti pixket lehentxago agertu eta erresago leku hartzeko eta gu ere bai hobeki antolatzeko, baina normalian saiatzen gara denei leku egiten eta modu batean edo bertzean denek parte hartzen dute gure jaialdian, nahiz eta jendea unitzegon beti eskinerago eta xoko bat gehiago egiten dugu. Eta, zer da espero duzuena aurtengo edizioaz? Jende hunditzur biltzea, euskara entzutea Iruñako karriketan, eta gure aurren gelak eta etxeko txokoak euskal literaturarekin betetzea bidaiatu alizateko etxetik mugitu gabe, ez? Hoi baino ekologista horik zer dago mundu hontan. Eta zein uste duzu izango dela aipagarria izango da jaialdiaren etorkizuna? Espero dut etorkizun oparoa eta bolondresa unitzekin, ze arras garrantzitsua da halako ekitaldiak aintzineta gratzeko bolondresak egotia. Beraz, interesa balin baduzu, nahiz eta ez izan inongo ez aditua, ez zuzenean ipuinekin lan ez egin, jakin karrikirin beti ongi etorriak izanen direla eta itzungarria izango da proiektuan bolondresak, eta beti behar dela jendea jaialdi hau aintzin eta atratzeko, eta egunean bertan ere bertan egoteko, izan liburuak saltzen, umetxoei non jarri behar diren erraten, beti badago zer egin, ez? Beraz, ea poliki halako ekitaldiek ere sortzen dute bolondres izaera hori handitzeko eta kolektiboan lan egiteko ilusio berri bat. Amaia, hemendik gonbidapena luzatzen dugu, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun edo jendeari zerbait esan? Uste dut dena erranta gelditu dela, bakarrik animatu, datak gorde zuen agendetan, eta espero dut bertan elkar ikusiko dugula. Bitartean izan ongi eta udazken polita pasa. Amaia, mila esker gurekin tartetxo bat ateratzeagatik, hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta ea zer modu baten den aurtengo edizioa. Seguro ipuingarria izango dela. Aio! Agur! Zer moduz pasa duzu da? Gora begira, zein ederra den unean unekoa bizitzen dugunean. Orain, udazkena datorate joka, beti bezain zoro, beti bezain goxo, beti bezain ipuingarria. Hitzetik bihotzetara, eta bihotzetatik herrira, Iruñeko aldezarrak zerbait berezia du. Zer ote da? Labaren berotasuna akaso? Hainbertze sekretu eta historio? Euskal Herri osotik hurbilduko zaizkigu kontalari, ilustratzaile, idazle, musikari eta ipuinen konplizeak. Gure irudimena marrazoak ozeanoan bezala ibiliko da aske. Eta guk
sardinak latan bezala, estu eta bero. Bai lagunak, 4. edizioa dugu. Eta badakizue zer esaten den. 4 sardina bakalau. Azaroak 7, 8, 9 eta 10, ipuinen aroa berriz ere abiatuko da. Ipuingarria izango da. Gaurkoz hau izan da dena, bihar asteartean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.